Agurterdi arraunzale, Lekeitioko uretan gaur probak egiteko aukera liga ezberdinetako ontziek, kae bat ligan arituko direnentzat azkena hain zuzen ere datorren astean hasiko baita euren liga zarautzen. Emakumezkoetan, Gipuzkoako liga larun batean hasiko da Pasai Donibanen eta han arituko direnetatik 4 ontzi izan ditugu gaur Lekeition. Emakumezkoen 5. bandera jokoan aurten gure eskudago bandera izan dena. Lehenengo kaletik Oiartzungo itsaslapurrak, 2. kaletik Ibaika, 3. kaletik Orio eta 4. Zarautz Getaria. Iragan astean Mutrikun Oriok irabazi zuen, Zumaia eta San Juan ez ziren han izan eta gaur ere ez dira Lekeitioko uretan aritu, ustez behintzat denboraldian aurrean ibiliko diren 2 ontziak. Hemen Oriotarrak aurten beste koskatxo bat gorago ibiltzeko asmotan, baina gaur irteeran epaileek ontzat eman dute. Irteera Ibaika aurrera duta zegoen Lehorreko epaileak ez dio ezer adierazi uretakoari, beraz aldetxoa izan du hasieratik Errenteriako Ibaikak eta estropadaren bukaeran alde hori guztiz erabakigarria izan da. Ziabogan Ibaikak egin du denborarik onena, 5 minutu eta 25 segundo. Hemen 2. kaletik Errenteriarrak zertxo baita atzerago, ontzi baten alderik ere ez, Ibaika eta Orioren artean esan bezala, Errenteriarrak zertxo baita aurretik, Ibaikak 5 minutu eta 25 segundo, Orio 2. segundora, Ziaboga zabaltxeagoa Oriotarrek, berehala zuzendu du trainerua Ibaikako patroiak eta 2. luzea, luze erabakigarria, ikusgarria izan da. Emakumezkoek jakina, gizonezkoek egin ohi duten lanaren erdia dute, 2 luze eta Ziaboga bakarra, Zarautz Getaria nahiko atzeratuta, Ziaboga bakar horretan 21 segundora hain zuzen ere eta askoz ere atzerago Oiartzungo itsaslapurrak. Aurten bertan sortutako kluba da, Arraunean ikasten ari dira oraindik ere, nahiko lan, trainerua zuzentzen, maniobra bakar horretan, berriz ere ekin, eta azken luzean sartuta Oiartzuarrak ere. Ibaika eta Orio beraz, nor baino nor gehiago, lehen paladatik. Ibaikak aurtengo denboraldian, neguan, denboraldiaren hasieran, arazoren bat edo beste izan du, aurreko denboraldian hain lan ona egin zutenetako batzuk ez baitira hasieratik entrenatzen eta ibili, beraz arazotxoak trainerua osatzeko, baina itxuratzen ari dira eta aurten ere aintzat hartzeko moduko trainerua izango dela argi utzi dute. Azken txampan sartuta Oriotarrak eta Errenteriarrak zertxo baita aurretik Ibaika, eta azkenean Errenteriarrek irabazi dute Lekeitioko 5. bandera, gure eskudago lehenengo bandera. Ibaikaren denbora 10 minutu eta 57 segundo pasatxo, segundo batera Orio izan da 2. Atzerago, 3. tokian Zarautz Getaria, denbora askotxo galduta, 55 segundo hain zuzen ere, eta zer esanik ez, Oiartzungo itsaslapurrak, minutu eta 38 segundora. Donostia Arraunlagunak aritzekoa zen, baina azken unean ez da azaldu, eta honen bestez lerrokatutako estropada egitea erabaki dute antolatzaileek. Onats, azken denborak 11 minututik beherako estropada aurreneko biek, Ibaikak 10 minutu, 57 segundo eta 56 eunen, Orio 2. segundo pasatxora, Zarautz Getaria 3. 55era, eta ia minutu eta 40ra, 4. Oiartzungo itsaslapurrak. Bueno, gutxinak zaila izan da negua, kostatu zaigu trainerua osatzea da, baina orain gutxinaka bagoaz, eta astetik astera gustorago entrenatzen ari gera,
geroz eta arraunkera hobea, lehen urteko sentsazioak berreskuratzen, da, bueno, ea lortzen dugun gutxinaka lehen urteko mailara iristea. Helburuak, bueno, lehenengo helburua Euskotren ligarako sailkatzea. Eta hortik aurrera datozenak ongi etorriak izango dira. Eta emakumezkoen estropadaren ondoren, gizonezkoen 37. Lekeitioko bandera. Hau ere, gure esku bandera izan da urten, denera 26 ontzi lehiatu dira, eta lehendabiziko 14ak erlojupeko saioan binaka-binaka abiatu dira lehenik. Aurreneko kaletik Donostiarra B, hirugarrenetik Oiartzungo itsaslapurrak, Gipuzkoaren arteko lehia beraz, eta estropada bukatu bitarte, tostaz-tosta ibili dira Donostiarra B eta itsaslapurrak. Lo hartuta Bermeotarrak hirugarren kaletik, lehenengo kaletik abiatu da Zumaia B, denbora askotxo galdu dute irteratik, Bermeotarrek Jon Salsamendi entrenatzailea barruan zela. Hirugarren tokian abiatu dira lehenengo kaletik Getxo, Gorriz, eta hirugarren kaletik Lutxanako Ederra. Ontzi hauek guztiak KAE B ligan arituko dira aurtengo denboraldian. Eta liga horretan txe, Oilarretako bat Hondarribia B izango da, gaur Lekeition eman duten mailari eusten baldin badiote, denboraldia bukatu bitarte lehen kaletik Hondarribia B, hirugarrenetik Mundaka. Hasieratik Hondarribiko ontziak egin ditu denborarik onenak, aurreneko Ziabogatik hasita, eta alde handi samarrarekin gainera. Hondarribia eta Mundakaren ondoren, Arkote eta San Pedro B. Bi ontzi hauek ere KAE B ligan arituko dira. San Pedro jaitsi berria da KAE bat ligatik. Eta ondoren KAE bat ligan arituko diren lau ontzi izan ditugu lanean. Aurrena Zarautz, lehenengo kaletik eta Deustu. Hirugarrenetik eta erlojupeko saioan abiatu diren azken bi ontziak Orio B eta Santurtziko Itsasoko Ama. Hemen Zarauztarrak eta Deustuarrak, eta berehala ikusiko ditugu Orio B eta Itsasoko Amakoak. Kanpoaldetik Santurtziarrak denboraldi aurreko lehendabiziko bi estropadetan ez dute maila handirik eman, eta ez dirudi aurten liga horretan playoffetan sartzeko moduan izango direnik. Lau luze eta 3 ziabogetara jakina estropada, eta lehendabiziko erreferentzian kanpoaldean Hondarribiak denborarik onena argi eta garbi KAE B ligako ontzien artean, 4 minutu eta 57 segundo, naiz eta gerora puntu horretan San Pedro Bek segundo bat hobetu duen, Ama Guadalupekoak egin duen denbora. Hirugarren kaletik askoz ere atzerago Mundaka, 13 segundora, Hondarribia eta Mundakaren ondotik Arkote eta aipatutako San Pedro B, hirugarren kaletik San Pedrokoak, Arkoteri aurre hartuta, baina gerora San Pedrok ez ditu aurretik Hondarribiak jarri dituen erreferentziak berdin du. Arkote eta San Pedroren ondoren Zarautz eta Deustu, lehenengo kaletik Zarauzko Enbata, Deustu zertxo baita aurretik, baina begira nora joan zaion trainerua Deustuko patroiari, aurretik sartu bai, baina atzetik irten Deustuarrek 4 minutu eta 58 segundo, Zarauztarre baino 2 segundo gutxiago, baina hortik aurrera Zarautz gailendu egin zaio Deusturi. Eta azken biontziak Ziabogan Orio lehenengo kaletik, eta Santurtziko Itsasoko Ama hirugarrenetik, Santurtziarrak aurretik, baina beti ere San Pedrok eta Hondarribiak
aurretik jarri dituzten denborak berdindu ezin da. Aipatzeko izan da bai, Hondarribia bek egin duen lana, kae bateko lau ontziak, lehia horretan izan diren lau ontziak, mendean hartu baititu. Zarautz, Deustu, Orio B eta Itsasoko Ama. Hemen berriz ere Hondarribiarrak. Lanaren erdiak egiteko bidean, 10 minutu eta 7 segundo Hondarribiak. Berarekin mundaka abiatu da, ia 40 segundoko alde atera dio. Hondarribiak mundakari bigarren luzean. San Pedro ondotik, 10 minutu eta 13 segundo, Hondarribiak baino 6 gehiago, bat aurretik zen, lehenengo Ziabogan, gero 6 atzetik. Eta atzerago Arkote, San Pedro Arkoteri 10 segundo atera dizkio. Eta ondoren, kae bat ligako ontziak, Zarautz eta Deustu. Lehenengo luzean ikusi dugu, aurretik zela Deustu, naiz eta gero Zarautzen atzetik irten, eta bigarren luzean aldetxoa lortu du. 3 ontzi pasatxoko aldea enbatak Deusturekiko. Baina zarauztarrek ez dute Hondarribiak egin duen denbora hobetzerik izan. 10 minutu eta 9 segundo Zarautzek Hondarribiak baino 2 gehiago. Eta Zarautzek Deusturi 10. Gaur ez dute Ondarroan bezain estropada ona egin deustuarrek. 2 falta ziren, Hondarribiak egin duen denbora, jarri duen erreferentzia hobetzeko gauza izango ziren jakiteko, eta ez Santurtziko Itsasoko Amak, eta ez da Oriok ere ez dute Hondarribiaren marka hobetu. Santurtzi Orioren aurretik, baina nola nahi ere Hondarribiaren gandik 10 segundora. 10 eta 17, Bizkaitarrek 10 eta 7, Hondarribiarrek, eta atzerago Orio B. 20 segundora. Gogotik lan egin beharko dute, itxuraz behintzat, aurtengo denboraldian, kae batean, jarraitu nahi baldin badute datorren denboraldian. 3. Ziabogan izango ditugu berehala ontziak, eta nola ez, Hondarribia B. Estropada bikaina egin dute Hondarribiarrek. Traineru nagusia goiko muturrean ibiliko da, azpitik lanean ondo ari dira, aztegi aparta dute Hondarribiarrek, etorkizunean lehenengo traineruan arituko diren, hainbat mutil bertan ikusahal izan ditugu. Hondarribiak kanpoan 3. Ziabogan egin duen denbora, 15 minutu eta 25 segundo. Txikitu egin ditu ordurartekoak. Mundakari ia minutuko aldea atera dio. San Pedro eta Arkoteri ere aldetxoa. San Pedrori 12 segundo. Naiz eta lehenengo Ziabogan San Pedrotarrak aurretik izan. Atzerago Arkote eta Zarautz eta Deustu, beste ligako ontziak Hondarribiaren atzetik. Zarautzek 5 segundo, Hondarribiak baino gehiago, eta Deustok Zarautze baino 7 gehiago. Hemen, azken txampan Hondarribiarrak. Ama Guadalupekoak egin duen denbora, Hondarribia bez ari gara jakina, 20 minutu, 42 segundo, eta 48 eunen. Giro bikaina eguerdi aldean gaur Lekeition, gerora okertu dira gauzak, eta ondoren mundaka harrapatu beharrean atzetik, San Pedroko Libia eta Arkote, beti ere Hondarribiaren atzetik. 13 segundo atera dizki Hondarribiak San Pedrori, Arkoteri 23. Eta kae bateko lau ontziak falta ziren helmugaratzeko. Zarautz eta Deustu lehenengo kaletik zarauztarrak, Zarauzko enbata. Zarautzek 20 minutu eta 45 segundo. Beraz, ez du Hondarribiak
egin duen marka hobetzerik izan, eta Erroiupeko saio honetan denera Zarautz bigarren izan da Hondarribiaren atzetik. Azken txampan Zarautz Deusturen aurretik, Zarautzek Deusturi 6 segundo atera dizkio, bat gehiago zen atzetik Deustu, beraz azken luze onxamarra egin dute bizkaitarrek, eta Itsasoko Ama, Santurtziko Itsasoko Ama 3. kaletik, atzerago Orio B. Eta Santurtzik denera 5. denborarik onena egin du. Beraz bere ligako Zarautz eta Deusturen atzetik. Eta hemen Oriotarrak. Orio Bek 7. denborarik onena egin du. 14 ontziz osatutako lehendabiziko txandan. Hementxe denborak Hondarribiak 20 minutu 42 segundo eta 48 eunen, Zarautz 2. 3 segundora, Deustu 3. 9, San Pedro 4. 13, Santurtzi 5. 14 segundora eta Arkote 6. 23 segundora. Eta behin hauek lanak amaituta, lerrokatutako beste 3 txanda izan dira, aurrenekoan KAE bat ligako 4 traineru, nor baino nor gehiago. Lehenengo kaletik Ondarroa, 2. kaletik etxekoak Lekeitioko Izuntza, 3. kaletik Donostiarra A eta 4. kaletik Zumaiako Telmo Deum. Ondo bidean 4 ontzi hauek Getariarekin batera KAE bat ligan goiko tokietan ibiliko dira playoffetarako sailkatu nahian. Hasieran etxekoek hartu dute aurrea 2. kaletik. Izuntzakoek alegia, Josu Aboitiz da euren entrenatzailea. Eta patroia nola ez, Iñaki Goikoetxea, Sagu, 26 urte daramatza, atsedenik hartu gabe. Txopan jarrita Saguk, 10 urterekin hasi zen. Eta ez da nekatzen Ziabogako denborak, Izuntzak 4 minutu eta 50 segundo, Ondarroa 2. 3 segundora, 4 segundora Zumaia 4. 8 Donostiarra. Oso estropada polita, lehendabiziko txanda honetan, eta pixkana Ondarroa Izuntzari gaina hartzen hasi zaio lehenengo kaletik, eta txalotzeko izan da Ondarrutarrek egin duten estropada. Jon Iriondo da entrenatzailea, Inigo Larrinaga patroia, eta 2. Ziabogan Ondarrutarrak zertxo baita aurretik. 9 minutu eta 58 segundo. Lehengo astean Ondarroa Izuntzaren atzetik izan zen mutrikun, baina gaur Antiguako Amakoak Lekitarraren aurretik helmugaratu dira. Atzerago 3. tokirako leia estua, Zumaia eta Donostiarraren aurrean, baina 4. zen une horretan Zumaia, Donostiarrak baino 2 segundo gehiago eginda. Ondarroak 4. Zumaiari alegia 10 segundo lan erditan. 3. Ziabogan apurka tartea ireki du Ondarroak. Hemen argi ikusten da ontzi bat pasotxoko aldea baduela Ondarroak Izuntzarekiko. Ondarrutarrek 3. Ziabogan egin duten denbora 15 minutu eta 8 segundo. Ordura arte Hondarribiak egina zuen denborarik onena 15 eta 25, beraz hauek beste liga batekoak dira, beste maila bat dute, eta Hondarribiaren denbora erraz hobetu dute. 4 ontzi hauek Ondarrutarren atzetik, Izuntza 2. 4 segundora, Donostiarra 3. 9, eta Zumaia denbora gehiago galtzen ari zen 12 segundora 4. tokian. Azken txampan tarte nabarmena egin du Ondarroak, 2 ontzi bai Antiguako Amak Lekitarrari, eta atzetik aurrerako estropada egin du era berean Zumaiak. Hemen Ondarrutarrak eurek denborarik onena, lehendabiziko txandan 20 minutu 17 segundo eta 51 eunen. 2. Izuntza izan da.
6 segundora eta Zumaiak aurre hartu dio azken txampan donostiarra A ontziari. Hauetxek dira denborak, Ondarroak 20 minutu, 17 segundo eta 41 eunen, bigarren Lekeitioko Isuntza 6 segundora, hirugarren Zumaia 12 segundora eta laugarren Donostiarra A 15 segundora. Eta lerrokatutako bigarren txandan nahasian KAE bat eta San Miguel Ligako ontziak lehenengo kaletik Portugalete, bigarrenetik San Pedro, hirugarren kaletik Getaria, laugarren kaletik Zierbena. San Miguel Ligakoak dira Portugalete, San Pedro eta Zierbena, eta KAE bat ligakoak Getaria. Iaz playoffetarako sailkatu zen, iaz Getariak irabazi zuen KAE bat liga, gero playoffetan ez zuen San Miguel Ligara igotzerik izan. Portugalete 6garren sailkatu zen, San Miguel Ligan, San Pedro 9garren eta Zierbena 8garren. Eta Lekeitioko batek gaur han esan duen bezala mandoko estropada egin du. Getariak, pentsa, lehenengo ziabogan Getariarrek denborarik onena 4 minutu eta 45 segundo, San Pedrok baino 2 gutxiago. 3 segundora Portugalete eta laugarren kaletik, laugarren Zierbena Laura. Galipoek gaur laugarren kaletik, aurretik Zumaiarrek eta ondoren San Juandarrek bezala sufritu egin dute. Bigarren ziabogan, Getari aurretik oraindik ere, 9 minutu eta 50 segundo. Ondarroaren denborak erraz hobetuta, nola Portugaletek, ala San Pedrok, eta baita aipatutako Getariak ere. Getariak San Pedrori segundo bat, lau Portugaleteri, atzerago Zierbena. Getariak Zierbenari 17 segundo. Berriro diogu, Getaria KAE bat ligan arituko da urteko denboraldian. Hirugarren luzean ordea, San Pedrok erritmoa bizitu gabe, 35 palada terdiko erritmoan aritu dira. Aurreneko 3 luzeetan Getaria atzean utzi du, eta San Pedrotarrek hirugarren ziabogan 14 minutu eta 53 segundoko denbora egin dute. Eta aldetxo atera Getariari 8 segundo luze bakarrean. Hirugarren Portugalete 12 segundora eta askoz ere atzerago Zierbena. Denbora asko galduta. Zierbenakoak estropada egin du gaur San Pedrok. Askoz ere biziago aritu da hasieratik. 38, 40 paladatan bai. Getaria denbora askoan eta lanaren erdiak osatuta bete egin dira San Pedrotarrak ez bezala. Libiaren denbora helmugan 20 minutu eta 63 eunen. Eta Getaria bikain. Laugarren luzean ez baitute Gipuzkoarrek denbora gehiago galdu San Pedrorekiko. Portugalete ere txukun eta erabat barrura etorrita, lehenengo kalerantza etorrita, laugarren tokian Zierbena. San Pedro beraz denborarik onena, 20 minutu eta 63 eunen. Getaria bigarren 8 segundora, Portugalete hirugarren 16 segundora eta laugarren Zierbena denera 28 segundo galduta. Nik uste emaitza oso positibua, guztua, lehenko mutrikuko estropa emaitza egona izan duzan, pixka sensazioa aurreneko estropa horrekin pixka gogor, baina gaur hobeto. Nik uste guztua, gaur beste emaitza eta beste sensazio batzuk. Hasieran ondatea eta bi largo ondo aguantat ditugu, baina igerri zaigu hirugarrengo largo hortan daien alden indar gutxu joak gaula eta notatu indau da azkenen hori ikusia. Azkeneko largoa ondo mantenitu dugu, tarte berdina mantenitu dugu hirugarrengo ziagoa genekana eta hortxe, guztua batu behar. Eta prest, hirugarren eta azken txandako lauontziak, lehenengo kaletik Bermeo, bigarnetik Kaiku, hirugarnetik Hondarribia, laugarren kaletik San Juan. Hondarribia ez beste guztiak iragan astean Santanderren izan ziren Espainiako trainerila txapelketan,
Hondarribiak mutrikuko bandera irabazi zuen, eta lehen da biziko test serio antzekoa beraz, Bermeok, Kaikuk eta San Juanek. Hori bai, traineriletan ibilitako mutili gehienak kanpoan utzita. Bermeok bakarra sartu du, Kolunga, Kaikuk 3 kanpoan utzi ditu, eta San Juanek oraindik beste 5 pasei baditu traineruan sartzeko. Ustezko titular hori etxek utzi ditu kanpoan Joseba Fernandezek, eta lehen da biziko txampatik, hasieratik branka erakutsi die beste 3 ontziei Hondarribiak. Mikel Orbañanosek ere aldaketa batzuk egin ditu, iragan astean mutrikun bandera irabazi zuen ontziarekin alderatuta, gaur Puertas eta Carrion besteak beste barruan izan dira, eta ikusgarri hasieratik Hondarribia 4 minutu eta 40 segundo Ziabogan, Getariak baino 5 segundo gutxiago. Bigarren Kaiku 5, hirugarren Bermeo 8, eta 4. kaletik asko sufritzen San Juandarrak 11 segundora. Luze bakarra izateko alde handi samarrak, lehenengo Ziabogan, irudi hauetan ederki asko ikus litekeen bezala, eta nahi erara agindu du estropada honetan Lekeitioko banderan iaz bezala aurten Hondarribiak. Bigarren Ziabogan, beti ere Ama Guadalupeko aurretik, baina aipatzekoa da bigarren luzean lan ederra egin duela Bermeok berak ere. Kanpoan 8 segundo zen Hondarribiaren atzetik, baina barruan 4 segundo baino ez. Hondarribiak 9 eta 43, Bermeok 9 eta 47, eta asko galduta berriz Kaiku. Harritzeko moduko estropada egin du Kaikuk, onerako eta txarrerako. Bigarren luze txarra egin dute Jose Luis Kortaren mutilek, patroi Asier Zurinaga, pentsa Hondarribiak 13 segundo atera dizkio Kaikuri. Bigarren Ziabogan, eta San Juan 10 minutu eta 5 segundorekin oso atzeratuta. Zierbenaren denborak doi hobetuta, baina Getaria, San Pedro eta Portugaletaren atzetik bestea beste, eta baita Ondarroa eta Izuntzaren atzetik ere. Hemen Hondarribiarrak hirugarren luzean aldea areagotu egin dute, ito egin dira Bermeokoak, eta Hondarribiarrek 14 minutu eta 44 segundoko denbora egin dute. Bermeori 9 segundo, 3 ontzi beraz, eta atzerago denbora galtzen Kaiku 15 minutu eta 5 segundo. Pentsa, 21 segundo atera dizkio Hondarribiak Kaikuri, eta San Juani zer esanik ez, 15. Baina esan dugu lehen, estropada pitxia egin duela Kaikuk, harritzekoa, onerako eta txarrerako. Txarrerako izan dira bigarren eta hirugarren luzeak, baina laugarrena benetan aipagarria. Hondarribiaren parera iristea ezinezkoa zen, halako atzerapena izan da, baina Kaikuk 12 segundo atzetik izan da, alde guztia jandio Bermeori, eta beste 2 atera gainera. Hemen Hondarribia, azken paladak, Ama Guadalupekoa ontziko mutilek, iaz 19 minutu eta 43 segundoko denborarekin irabazi zuten, aurten 2 segundo gehiago. Txampa bizi-bizian Kaiku eta Bermeo, Kaiku aurretik, eta azken luzeko denborarik onena egin du Bizkaitarra ontziak. Hondarribiari 9 segundo jandizkio gainera. Eta askoz ere atzerago, erritmo mantsoagoan Amore eman da, eta honatz, hirugarren txandako denborak Hondarribiak 19 minutu 45 segundo eta 49 eunen, Kaiku bigarren 12 segundora, Bermeo hirugarren 14 eta San Juan laugarren 45. Beste saio bat ez, ligazio baino lehenuo, eta bueno, lehen esan genduna, entrenamendutako gauzak pixka kompetizioa ematen, eta gaur ere lan txuku ematen dugu. Eta beste mutil batzu sartuta?
Bai, hala da. Horako liga batei aurre egiteko dudik gabe aukerak eman berda dauta nahi, eta gure helburu hori izango arraunari danak parte hartzia. Astua banien txabolako eta itxabiren korritzean dala hostia, eta abeki bola indiak itxagoan askanoko largon. Beno, entrenamentu kendixo baino, trenei jari bile gaitu pixka prepatzen, alparri paprikain, eta pixka eta ikustek estropa falta dela batzuk bindurra esangoan, errex aurrenetik errex intziu mintzat, eta baino, ikusiko bain txekin ondarru bilebiliko zala eta demostratu ikaurre, baino gula azkeneko largoak ingeritu berko ju. Trainilako jendiare falta zan, eta hoendik bi aste gatzera izkigu puntu jartzeko, eta nik uste ondo lanen ondo egala. Beste batzuk ikustea ere lanen ondo egala, kaiku azkeneko luzia ikusi beste egiztago, fuerte aliatu egala, eta hemen danakin kontatu gara da. Egia esan, ala ere ez dugu sensazio honik aurkitu inungo momentuan, olatua barruraka ez dugu bate markatu, ez dugu, olatuak egiten duen bultzaka da hori sentitu inungo momentuan, eta egia esan saboretxarra uste gaitu horrek ez. Baina, handik gu entrenamendutan sensazio oso nahi ditugu, eta handik falta da beste aste bete, beste bi aste malan aurretik lan egiteko ondo eta oan arte dian bezala. Eta, espero dut jendia hortik hartzea, ez? Joseba Munarriz, Hondarribiko patroia gure esku dago bandera astentzen, Hondarribiak irabazi du bai, Lekeitioko bandera, 19 minutu 45 segundo eta 59 eunen, Kaiku bigarren, Bermeo hirugarren, San Pedro laugarren, Getaria bosgarren, eta Portugalete 6garren. Hauxe lagunok Lekeitioko banderak eman duena datorren astean, izango duzue lehenengo emanaldia Euskal Telebistan, Zarauztik, zuzenean, Gipuzkoako emakumezkoen liga eta gizonezkoen KE bat liga. Ordura arte, ongi izan!